lehenengo eguna mendi artean, aurtengo denboraldian bikaina eman dezun errendimendua gaur. Bai, hasieratik oso hanka honak neuzkan, eta hasieratik saiatu gara ihesaldian sartu naiz, harrapatuko dituzte, eta gero beste batean sartu naiz, eta eguneko ihesaldia izan da. Eta gero ja, gamian gora bi bakarrik jatu geha, aurrera jungea eta ja beste batzuk harrapatuko dituzte. Eta gero ja, azken mendatean bi joan dira aurretik, eta ni beste batekin atzera geratu gara, eta bueno, mugaraino. Gamian lehena izan zara, gero harrapatu zaituztete, basain zaituztete, baina Korentinarekin ia etapa osoa indezu. Bai, azkenean egun oso egon gaurrean, oso gogorra izan da, baina bueno, oso pozik. Bihar Gamiako eguna da, zalantzarik gabe, lau aldiz jarraian digoko dezue Gameko mendate hori. Sekaso eskalatzaileentzat eguna izan daiteke, ze gainera goian bukatuko? Bai, ni ez zait tokatzen biharko lasteketa, baina bueno, lau aldiz Gamea izango dute eta oso gorri izango da. Zorionak. Eskerrik asko.